Euskaraz bizitzeko nahiak, Iruñarriko 14 talde elkartu ditu disko bat kaleratzeko egitasmoan. Hala, euren eremu naturaletik, musikatik alegia, ekarpen egina izan diote Euskararen aldeko mugimenduari. Aukera baliatuz, haietako batzuekin egon gara, Iruñarrian Euskaraz musika egiteak zer dakarren jakiteko. Nik esango nuke Iruñarrian zorionez badagoela komunitate euskaldune oso handi bat, urtetan lantzen ari dena, eta nik esango nuke euskara beraren presentziaz haratagoa dela, bai, gaur egun Iruñarrian euskaldun izatea bada bizitzeko modu bat, ia, ba, nola parranda egin, nola jendearekin harremandu, zer ikusi, zer ikasi eta zer entzun. Orduan neurri batean komunitate horren parte izatea da euskaraz kantak egitea, eta neurri hortan ikuste babes handi bat badela. Baina badago beste realitate bat, guztiz ez ezaguna, ez gaituzte deitu, hamaika egitasmotik ez gaituzte deitu, eta suporatzen dut izan dela bai euskeraz hitz egiteagatik, eta baita ere noski letretan astintzen dugulako. Publiko zehatz baten gana jotzen dugu, pues, euskaldunen gana. Baina ba, euskalduna ez den jendea ere gustoko duena, eta azken finean musika eta gustatzen zaizu. Gure kasuan euskalduna izateak esan nahi du bertakoa izatea, bertakoari begiratzea, bertako sareari garrantzia ematea, gure lengoen eta gure oraingo baino gertukoen legadu hori hartzea edo ondare hori hartzea. Ni hasi naiz zutagan entzuten, egu horriak entzuten, eta azkenean bere eragina izan dute nigan, ez? Orain ez naiz jebitorroa, baina euskara musikan entzutea, letrak ezagutzea, azkenean sentimendu asko pizten dituzte, ez? Batek esan zian, Alicanteko batek, buah, entzun zen gure diskoa eta buah, kristona gustaten zait. Eta zergatik ez duzu egiten espainolez eta jende gehiago kentzuteko, ba, gustora gaudelako horrela. Eta guk horrela egin nahi dugulako. Eta jendeari gustatzen bat zaio, gustatuko zaio, den moduan, bestela zaio gustatuko. Nik uste dut, badakigula hor gaudenok euskaraz egiteak zer daukan, zer ematen digun, eta ze komunitate motan bizigaren, ze balio mota ditugun, auzolana, kalea, herrigintza, jartzen ditugun lau, txapa eta egiten dugu txosna bat, eta horrekin mondatzen gara, orduan, ba, bueno, ba, nik edo guk hori maite dugu. Elkarrizketatutako hiru taldeetaz gain, beste 11ek ere osatu dute kanta bana diskorako. Musika, era horretan, euskarari laguntzeko bide gisa ulertu dute. Ni ustez badela oso garrantzitsua, ez? Azkenean euskara bizia baldin badago benetan, pues da erabiltzen delako, kultura berria sortzen delako. Jendearen etxean egotea, kalean egotea, irratian euskara zentzutea, nik uste dut gauza guzti horiek ere, claro, pues euskararen aldeko mugimenduaren barnean kokat daitezkela, ezta. Esaten da musika harmonia da, musika melodia da, musika batasuna da, musika mugimendua da. Ezak hori ez da borrokan, ezak hori bizitza da, ez? Eta musika bizitza bide den adierazgarri, musikak erakusten du bizirik gaudela eta bizirik egon nahi dugula eta ospatu nahi dugula garen hori.